Fere proclam mia, grac ondatzen gaitu. Bosgarren urtian nigaz jarri ikan Carlos Madrilko bidian bultzazuten atzera. Gerra bere oinia. Agintari honenak preso daduzkate euskalduna izatia. Bakoitzak kalte tejeirota maroto guztien alkate zer gizon oietatik espera kentzake. Carlos agertu ezkero probintzia huetan beti bizigera de neketan benetan naizken duguk duguna beinere ez erreman negarre egiteko. Nunbait jaio gina. Semiak soldaduta preso ezin pagaturikan kontribuzioak trintxera lanetara gainera hauzuak dolorezkoak dira gaur gure pausua. Kordoi zinguraturi kostatik ebrora trabaz gaude josiri bera eta gora jatzen ikan frantzesa itxi du frontera gerrak ez da garroni inundik inora. Artoa ere harita ikotzen polik idirua eskutatzen da egunero hemendik nola bizikaren bada arritutzen naiz eskutatzen da egun.
hemendik nola bizi garen bada.